Kuntxe lau bosturte arte, beti pelotak izan di batenak, Barakaldo, Zipri. Bai. Barakaldo, Sestao frontoin dugu Zipri. Hara egin pelotak danen dagoa. Danantzako. Baina, hara egin zizun pelotak ez oinko moduen, eta hara pelotak ez egin batu orduan, enpresi gatze bat zen, biltzot zen enpresi gatze bat zen, da hara pelotak, gero emototu zen, frontoien, ebili bier asko, Apurbete gaztetako eta... Horraz, zilik, oinko moduen, oin pelotak, erosi pelote eroide, sestora sartzen dugu, jogatzeko moduen. Makinati pasten daue, Claro. Makinati pasten daue, eta pelotie, hoxe, bigune, baina lehen askoa pelota gogorra usien, Bai. Eta ze materialegaz egiten dire pelotak? Ze material erabiltzen da pelotak egiteko? Materiala leheneko behien potru, gomia da. Goma gogorra. Goma bat, dana tira die. Tira bat, goma bat daue, eta gero lanie. Gero dana lanie. Lani. Eta gero ganetik, narrue. Narrue, gero. Bai. Josten daue. Eta horrek eskuz josten dira, ez da? Eskuz gozten da. Bai. Oin pelotak asko karutu dira, emaz, Bai. Oin pelotero asko, atxuri negozio ondizean. Pelotero bat gara egun, da oin Frantziak horik... Karten da bezandik. Pelotero asko azu.